Etzako da Euskal Herriko artistentzako, naiz literatura edo musikariak edo eta bestelako artistak, leku bat haien lanak argitaratzeko, jendea gehiago ezagutzeko, baita kontzertuetaz disfrutatzeko eta jendia ongi pasatzeko, ez? Elkargune bat, nun alduzun ikusi Euskal Herriko autore diferentia eta gaina ondo pasau lagunekin. Gauza asko ezautu. Oso ongi daola, ez? Azkenean kultura bultzatzeko beharrezkoa dan gauza bat, ez? Igual urtean behin baino gehiotan egon beharko zala, agian, ez dakit. Baina beharrezkoa guztan dut, beharrezkoa dela, eta... Kulturakin o sortzaileekin harreman zuzen hori dendera normaletan ez da kasuna, edo? Bueno, ondo da gaula, eta momentu honetan lasaiagoa, ondo ikusteko gauzak. Momentu ona, dena erosterako. Hemen dau gauza guztiak, bai liburuak, bai musika. Lanen egon geha hemen txapaldizkarie deskargatzen saiatzen. Ni, bastante nekagarria izan da, ze azken finean egun goza onda eta asteburue, baino jende berri ezagutzen eta animauta eta hurrengo urteako prestatzen. Lana eta alde batetik lana eta beste aldetik deskobritzea ere zer egiten den euskeraz goi pagaldetik gatoz eta guretzat interesgarria da ikustea holako bilduma. Euskat orokorki zer den produkzioa eta hori da, deskobritze hori. Oso ona. Ni berri txarrak ikustera etorri naiz eta ondo, oseak. Nik liburuen solasaldi eduki dut, ahotsenean, gero pixka sinatzen egon du naiz eta orain azokan buelta bat ematen, aber zer osten duten. Modu bat eundakazele saltzeko eta dirurunagoak bihurtzeko. Oso ondo, eskerrik asko. Berez, besteak bezala biznesa egiteko, orduan guri kultura eta lako gauzak ez zaizkigu inporta, baina gure CD-ak saldu nahi genituen eta hemen gaude besteak bezala. Beraiek ez dute esaten, baina guk bai esategu eta arro gainera, ez aldala. Bai. Gu diruagatik gaude hemen, berri txarrak, zutagar eta horiek denak bezala. Eta hori bezala. Hori da, eta Zazkel eta talde horiek bezala. Momentu goxo bat, ezakit. Interesgarria. Euskal produktua zein dauden noain berriek eta pixketa aldia jartzeko. Urtita etorri gana eta liburu eosteko eta urtero egiten duen buelta bat. Alezu ikusi liburu azuke igual ez duzu ikusi beste toki batzuetan. Eta hori esperientzia on bat da. Nire ustez. Gero musikariak daulan ikusteko gitzezu oportunitatea egoteko beraik da argazkiak da baterateko da berbaiteko beraik da holan da oso ondo asko guztetan aiako. Beti etorten baina ondo da, bai. Por lo menos gaztuen dut.